bueno, ezakit, noen, sentimendu kontrajarriak izan ditugu lako, ez? Batetik poza eta eskerrona, noski, jasotako erantzun horren gatik, baina bestetik, ba, bueno, azkena ba, despedida bat da, eta gero, ez dakit, sortu den zalaparta hori, ez dakit, histeria moduko horrek ere bai, ba, sortu egualako, ez dakit, ez, ardura bat. Piskat, egarria edo, iguale, ohartuko zinete, lehendabiziko pertsonan emandako komunikatu bat dela, horrek esan nahi du, ba, bai, ba, erabakia neronek hartua izan dela, taldekidekin ditzegin ondoren, eta alde hortatik, bueno, ba, denengo goza eskertu behar dute, ez dakit, ba, David eta Galderren ba, ulerberatasun hori, ez, bere zaila eta gogorra den erabaki bat, ba, egual zaila ba, delako, ba, ba, zer horrek hartu ez duzunean, ez, eta emana zaizunean, ez. Zan zait, ez, 25 urtean horregotea, bueno, taldearen, proiektu honen atzean, ez, eta bueno, horrek azkenean sekulako lan egin dugu danun artean eta frutuak hortxe daude, ez? Baina horrek ere ekarri du holako bueno, neke bat, igadura bat edo ez dakit. Ibilbidean zehar beti halako zen bati jarraitu izan dugu eta zen horrek agintzen ziren orain, bueno, esaten ziren momentu egokia izan zitekeela aro bat itxi eta bueno, beste arro berri batzuk, ez, irekitzeko. Baita esateko iritsi naiz puntu batera, non pozak eta igadurak bat egiten duten, ez? Eta puntu horretan nago, pertsonaki, ez? Uste dut begibistakoa dela talde honek, bueno, exigitzen dizun dedikazioa, denbora, esan daiteke sobreesposizio hori ere bai, ardura, autoexigentzia maila, horrek denak, bueno, pixua dauka, eta horrek egoteko uste dut ezinbestekoa dela hirurok ehuneko ehunean egotea.